Egun on danoi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Ohikoa den bezala gaur Gobernu Kontseiluan jorratutako gaien berri emango dizuet. Hiru gai azpimarratu nahi genituzke gaurkoan. Lehenengoa adin berriren inguruko berri on bat, mugarri izango dena. Bigarrena 2021ko salmentak Gipuzkoako enpresenak ogasunak prestatzen dituena hilero, eta hirugarrena egoitzetako partea. Lehenengo gaiari eutsiz, gaurkoa adin berri dagokionez mugarria da, izan ere Pasaiako portuak aldundiari utzi dizkio lursail batzuk bertan aparkalekuko obrekin hasi ahal izan gaitezen. Eta benetan importantea da, ze lehenengo aparkalekua dator, dakizuen bezala, eta gero eraikina bera etorriko da. Kasu honetan lurzorua 2557 metro koadrokoa da, eta lurpean 1026 metro karratuko aparkalekua joango da. Beraz, honekin obrekin hasteko moduan egongo gera eta jarraian lehen esan dizudan bezala adin berriko eraikinarekin hasteko moduan ere egongo ginateke aurrerago. Adin berri proiektua azpimarratu nahi nuke, aukera honetaz baliatuz, izan ere badakizue adin berri etorkizuna eraiki zen barruan sortutako proiektu estrategikoetako bat dela, eta bertan zahartzaro aktiboa eta osasuntsua sustatu nahi da. Horrek bi fase edukiko ditu, lehen esaten nizuen bezala, lehenengo fasea aparkalekuarena, gaurkoarekin hasteko moduan gaude, eta bigarrena eraikina berarena, eta eraikina gogoratzearren 26.900 metro koadrokoa izango da. Azpiegiturari dagokionez, hainbat gauza jasoko ditu bere proiektu honek, alde batetik 121 plazako egoitza, banakako bizitokiekin, 25 apartamentu babestu, eguneko zentro bat, berrikuntza unitateak, horrek 500 metro karratuko espazioa hartuko duena, ikerkuntza, berrikuntza eta esperimentaziorako, plaza zabal bat ere izango du herriari begira, kafetegi bat, eta lehen arreta eta elkarteentzako lokalak, 900 metro karratuko azalera izango dutenak. Eta noski lurpeko aparkalekua, eta aparkaleku horrek 425 plaza eskainiko ditu. Multzo honek sekulako ekarpena egingo dio Pasaiako herriari berari, izan ere adin berri proiektuaren inguruan bizitza berri bat eta espazio berriak sortuko direlako elkarbizitzarako, eta beraz Pasaiarako, benetan egitasmo garrantzitsua izango da, baina ez bakarrik Pasaiarentzako, baita lurraldea berarentzat ere, izan ere proiektu estrategiko bat da Gipuzkoarentzat, eta eredu hori poliki-poliki joango dana lurralde osora ere hedatzen esperimentazioaren bitartez, lehen aipatu dudan bezala. Hori beraz lehenengo iragarpena, adin berriri dagokiona, eta bigarrena Gipuzkoako enpresen salmenten inguruko berria izango litzateke. Badakizue Ogasun eta Finantzako departamentuak hilero-hilero azterketa bat egiten duela Gipuzkoako enpresen salmenten inguruan. Aurreko aldian aipatu nizuen abenduko datuak falta zitzaizkigula urte osoko datuak eskura eduki ahal izateko, eta kasu honetan 2021 bateko abenduko datuak ekartzen dizkizuet. Datu hauek interesgarriak izaten dira, izan ere enpresen salmenten arabera ekonomiaren bilakaera ere ezagutzen dugulako, alegia zenbaterainoko osasuntsu dagoen ekonomia. Eta 2021 urteko datu osoak ditugun heinean, urte osoko ikuspegia ematen digute. Beraz, importantea da gaur hemen azalduko dudana. Zentzu horretan, 2021 urteko emaitzak oso positiboak dira. Hori aurreratzen dizuet. Positiboa izan da arlo ekonomikoan eta datu makroak dira hauek, hori mesedez aintzat eduki dezazuen, datu makroekonomikoak direla. Urteko datu metatuetan, salmenten igoera 2020 urtearekin alderatuta 16,8koa izan da. Baina badakizue 2020a pandemiaren urtea izan zela, alegia pandemiak bete-betean eragin ziola urte horri, beraz datu esanguratsuena izango litzateke 2019 urtearekin alderatuta, alegia 2021a 2019arekin alderatuta. Eta kasu horretan, 2019 urtearekin alderatuta, salmenten igoera 3,9koa da. Beraz, datu oso positiboa hau ere, izan ere, 2019a oso urte ona izan zan, eta diru baliabideen ikuspegitik datu errekorra ere izan dela askotan aipatu izan dugu, alegia marka guztiak hautsi genituela orduan. Beraz, 2021 urtea. Makroekonomia arlo honetan positiboa izan da. Adierazle guztiek egin dute gora, esan bezala alderaketa 2020 urtearekin egiten baldin badugu igoera ehuneko 16,8koa da, barne merkatuak 15,8 puntu egin du gora, esportazioak 18,7 puntu gora, inportazioak 22 puntu gora, enplegua 1,bat eta soldatak 4,3. Azkenean, 2021ean, nun pandemiak oraindik eragin handia daukan, ikusten dena da salmentek garai normal batean baino gehiago igo direla. Salmentak pandemia aurreko urte normal bat baino gehiago igo dira. Beraz, benetan albiste positiboa da lurraldearentzat eta denontzat. Lan merkatuari dagokionez, 2020arekin alderatzen dugunean ikusten duguena da eragina txikiagoa izan dela, izan ere ehuneko 1,bat igotzen da, baina hori besteak beste da 2020an enpleguaren ikuspegitik ERTEI esker ez zela hain urte txarra izan. Ze irakurketa egiten du Gipuzkoako Foru Aldundiak datu hauek eskuan hartuta? Alde batetik noski errekuperazio betean gaudela, enpresek gogotik egin dutela lan 2021 urtean, baina eta berriro, aipatuko dut aurrekoetan egin izan dugun bezala, datu positiboak dira benetan, baina zuhurtziaz jokatu behar dugu, etorkizunean ere. Izan ere, agertokia ziurgabetasunez beteta dago, alde batetik daukagu inflazioa, osagarrien horniduraren krisia, energiaren prezioa garestitu egin dela eta gero tentsio geopolitikoak, beraz ziurgabetasunez beteta daukagu agertokia eta horren aurrean zuhurtziaz jokatzen jarraitu behar dugu. Izan ere, etorkizuneko ekonomia ere jokoan dagoelako. Hortaz, jarduera ekonomikoa babesten eta sustatzen jarraituko du Gipuzkoako Foru Aldundiak, izan ere oso argi dauka ekonomia indartsu batek lurraldearen kohesioa ekarriko duela eta ekartzen duela. Ezinbestekoa dugula beraz ongizate mailari eusteko, eta hobetzeko posible denetan. Hori beraz, bigarren puntua. Hirugarrena, gizarte politikako partea, ohikoa den bezala, azken aldian, seigarren olatuak, eztanda egin duenetik, bilakaera honen berri ere ematen dugu egoitzatan. Erabiltzaileei dagokienez, momentu honetan 399 kasu ditugu Gipuzkoako egoitzatan, pasa den astean baino 11 kasu gehiago. 31 egoitzatan daude kasu positiboak eta erreferentzia zentroetan 71 lagun daude momentu honetan. Pasa den astetik hona tamalez 7 hildako izan dira Gipuzkoako egoitzatan, 289 lagun sendatu dira eta 307 positibo berri atzeman dira egoitzatan. Azaroaren 29tik hona, alegia seigarren olatu aldia hasi zenetik, 33 hildako eragin ditu COVID-19ak, guztira pandemia hasieratik 373 dira hildakoak COVID-19aren eraginez Gipuzkoako egoitzatan, eta azaroaren 29tik hona 1377 lagun sendatu dira. Langileen kasuan 191 positibo atzeman ditugu. Pasa den astean 254 izan ziren, beraz 73 kasu gutxiago, eta 47 egoitzatan daude kasu positiboak. Diagnosi probekin jarraitzen dugu noski, gaixotasuna bera atzeman ahal izateko. Azken astean 3177 proba egin genituen, bataz beste egunean 452 proba egiten ari gera, eta abenduatik hona 35.000 probatik gora egin ditugu. Horiek dira, beraz, gaurkoan azpimarratu nahi nituen, hiru gaiak. Gazteleraz, labur bilduta, hemos querido señalar tres asuntos que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy. El primero de ellos tiene que ver con la concesión de la parcela de Adinberri, que es un hito importante. El segundo, las ventas de las empresas de Guipúzcoa, con datos relevantes. Y el tercer punto, el parte de los recursos de política social en relación a la COVID-19. Primer punto, la Diputación ha aprobado hoy la concesión de la parcela de Adinberri, que es necesario para el inicio de las obras del aparcamiento. Es un hito importante en el proceso de ejecución de Adinberri. La autoridad portuaria es la que ha cedido los terrenos para poder comenzar con las obras del aparcamiento subterráneo. Son 1.026 metros cuadrados en subsuelo y 2.557 metros cuadrados en suelo. Tiene una importancia capital. Quiero recordar que Adinberri es un proyecto que ha nacido en el marco de Etorkizuna Eraikiz, que es uno de los centros de referencia y que el objetivo es la innovación y la experimentación en nuestro territorio para un envejecimiento activo y saludable. Tendrá dos fases, la primera de ellas es el aparcamiento, el comienzo de las obras del aparcamiento y, en segundo lugar, el propio edificio. Recordar que la parcela ocupará un total de 26.900 metros cuadrados y que tendrá distintas dotaciones, entre ellas 120 plazas de la residencia, 25 apartamentos protegidos, un centro de día, la unidad de innovación de 500 metros cuadrados, una amplia plaza que también dará respiro al propio municipio de Rentería, una cafetería, locales de atención primaria y asociativa para el municipio y el aparcamiento de rotación con 425 plazas. Insisto, dará vida al municipio y es un proyecto muy importante para Oarsoaldea y también para Guipúzcoa, evidentemente. Segundo tema que queríamos señalar en el día de hoy son las ventas del año 2021. Es un análisis que realiza la Diputación Foral de Guipúzcoa de manera mensual. Esta vez los datos son relevantes, puesto que tienen que ver con el mes de diciembre de 2021 y tenemos ya una foto de todo el año 2021 para saber cuál ha sido el comportamiento de las empresas y de la economía durante todo este año. Y debemos decir que el 2021 fue positivo en el ámbito económico con respecto a los datos macroeconómicos. En los datos acumulados, el incremento de ventas con respecto al año 2020 es del 16,8%, se recupera todo lo perdido en el año 2020 y lo más importante es que el incremento con respecto al 2019 en las ventas es del 3,9%. Por tanto, estamos comparando un año 2021 todavía de pandemia, que ha incrementado sus ventas en un 3,9% comparando con un año prepandemia, un año de récord que fue el año 2019. Es lo más relevante de todo. Todos los indicadores han evolucionado positivamente, todos. Se confirma, por tanto, que Guipúzcoa está en plena recuperación y que nuestras empresas han trabajado muy intensamente este año 2029 e, insisto, son muy buenos datos macroeconómicos. En cualquier caso, como siempre, marca de la casa. Ojo y mucha prudencia, puesto que en este momento tenemos un escenario lleno de incertidumbres, con la inflación, el encarecimiento de suministro de componentes, el encarecimiento del precio de la energía, las tensiones geopolíticas. Por tanto, ojo, y hay que actuar con prudencia en el futuro para preparar también la economía del futuro y que podamos llegar con fortaleza. La prioridad de la Diputación Foral de Guipúzcoa seguirá siendo apoyar y fomentar la actividad económica. Debemos estar preparados y preparadas para el futuro, porque una economía fuerte es la base de nuestro nivel de bienestar. Eso lo tenemos muy claro en la Diputación Foral de Guipúzcoa. Son las dos caras de una misma moneda, bienestar y promoción económica. Tercer punto que quisiéramos señalar es el parte de las residencias. En relación a las personas usuarias, en este momento tenemos 399 personas con diagnóstico positivo, 11 personas más que la semana pasada, es un ligero incremento en 31 residencias. Lamentar, asimismo, que se han registrado 7 nuevos fallecimientos esta semana y que desde el 29 de noviembre han muerto 33 personas residentes y 1.377 se han curado. En el caso del personal de las residencias, en este momento tenemos a 191 personas con diagnóstico positivo, 63 menos que la semana pasada, en 47 residencias de Guipúzcoa. Seguimos realizando pruebas PCR para la detección de la enfermedad. Hemos realizado esta pasada semana 3.167 pruebas. Desde diciembre se han realizado un total de 35.402 pruebas. Esos serían los temas que quisiéramos remarcar en el día de hoy. Hortik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Galderaren bat? Gogoratuko diguzu ze aurrekontu dauken proiektuak eta honek esan nahi du obrak orduan aurten hasiko dira edifizioarenak ere bai? A ber, obrak aparkalekuari dagokionez, orain laster hasteko moduan egongo liateke, beraz horregatik da mugarri garrantzitsua gaurkoa, eta gero Adinberri eraikinari dagokionez, espero dugu urte honen amaieran hasteko moduan egotea. Aurrekontuaren datua orain ez dut buruz gogoratzen eta nahiago nuke datu zehatza ez eman, ze igual hanka sartuko nuke, geroago emango dizugu datu zehatza, bai. Zaharren egoitzetako egoeraren inguruan, 11 kutsatu gehiago azkeneko astean, ze balorazio egiten duzu? Egia da igoeratxo bat egon dela aurrekoan, jaitsiera egon zan, adinekoen inguruan, baina igoera txikia da, portzentualki igoera txikia da, beraz, mantentzen ari da, momentu honetan irakurketa hori egin dezakegu. Beraz, kezka berarekin jarraitzen dugu, baina ez da kezka areagotu, gure irakurketa da mantentzen ari dela. Bai, erderaz, mesedez. Bai, en realidad el incremento es de 11 personas, es un incremento muy leve comparando con el volumen de personas que están diagnosticadas con COVID-19, por tanto, la consideración que hacemos es que se está estabilizando en la situación de las personas residentes en relación a la COVID-19. Bai. Bai, WhatsAppetik, Zer irratitik galdetzen be, sobre las restricciones, las comunidades limítrofes están levantando sus medidas. ¿Espera lo mismo del LABI? Este domingo es cuando terminarían las medidas que se han puesto en vigor a finales de enero, si no recuerdo mal. En realidad, la Diputación Foral de Guipúzcoa lo que espera es a conocer al criterio y el conocimiento de las personas expertas en este ámbito, es decir, el mundo de la ciencia y de la técnica, que saben cuál es la evolución de la enfermedad y cómo se debe adaptar la normativa a esa situación. Por tanto, esperaremos a lo que pueda recomendar el LABI técnico para luego sea ratificado en su caso por el LABI político, que espero que se pueda reunir a finales de esta semana, pero está por confirmar. Beste gai bat, Onda Zerok galdetzeu. Los sindicatos han vuelto a convocar dos nuevas jornadas de huelga en el sector de las residencias de mayores. ¿La Diputación va a hacer algún movimiento para evitar estos paros? La Diputación Foral de Guipúzcoa señala desde un inicio que la negociación se debe dar entre patronal y sindicatos. Hemos insistido desde un inicio para que ese acuerdo se adopte entre ambas partes. La Diputación Foral de Guipúzcoa no puede intermediar en un caso de estos, obviamente. En cualquier caso, lo que nosotros tenemos como prioridad en la Diputación Foral de Guipúzcoa es que durante la huelga el servicio de atención a las personas mayores siga garantizándose y ahí todo nuestro empeño para que los servicios mínimos sean los más elevados posibles, para que esa atención a las personas mayores no se merme y el servicio no tenga un quebranto. Hasta ahora no lo ha sido y confiamos en que así también será en el futuro. Pero, insisto, la negociación se debe dar entre ambas partes, sindicatos y patronal. Bai, adinekoen egoitzei dagokienez, badakigu, greba deialdiak eginda daudela eta kasu honetan, hasieratik esaten ari geran bezalaxe, negoziaketa hori burutu behar dute bi aldeek, alegia patronalak eta sindikatuek, eta beraz eskatzen diegu lehenbailehen iritsi daitezela adostasun batea. Edozein kasutan gure lehentasuna, Gipuzkoako Foru Aldundiaren lehentasuna da, eskaintzen diran zerbitzuek inolako galerarik ez izatea eta zerbitzu egokia ematen jarraitzea adinekoei, eta orain arte horrela izan da, eta guk beti eskatu izan duguna da zerbitzu minimoak gehiengoak izatea, kalterik izan ez dezaten egoiliarrek. Hori da gure helburu nagusia eta noski, geroa, adostasun batera iristea patronala eta sindikatuak. Beste galderaren bat? Ez dago galderarik, beraz, eskertzea besterik ez zait gelditzen, eta egun ona pasa dezazuela guztiok. Edo pasa.